EAJak helarazi zigun dokumentuak planteatzen duela adostasun bat aurrekontu guztietan, instituzio guztietarako. Eta guk uste dugu beraien helburu nagusia dela Eusko Jaurlaritzaren aurrekontua 2013ko aurrekontua onartua izatea. Baina beraiek helarazi ziguten dokumentuan ikusten ditugu puntu kezkagarriak. Eta lehenengo eta behin da beraien helburu nagusia dela defizit publikoa murriztea. Aipatu egiten dute gastu arruntaren murrizketa eta agertzen duten moduan antzematen dugu sektore publikoaren murrizketa ere egiteko bidea zabaltzen dutela. Eta honek guztiak kezkagarria iruditzen zaigu. Zergatik, ba, nahiz eta esan gastu sozialerako aurrekontua mantendu nahi dutela, zailtasuna ikusten dugu horri eusteko baldin eta helburua baldin bada defizit publikoa murriztea. Uste dugu, lehenengo eta behin, beraien helburua dela zor publikoa ordaintzea bankuei, eta beraz, batera ezina izan daitekela gastu sozialean gastua mantentzea, eta aldi berean, zor publikoari murrizketa egitea edo hori ordaindu ahal izatea. Bestalde batetik, ikusten dugu Euskal Herria Bilduk egiten dituen planteamentuak, ba, pizkat alboratu edo muzin egiten zaiela planteamendu horiei. Hau da, guk uste dugu aurrekontuen egonkortasun legiaren irakurketa propio bat egin behar dela. Eta hori alde batera utzi da. Lehenetzi egiten delako, azken urteetan, EAJak arlo ekonomikoan aurrera eraman izan duen politika ekonomikoa. Eta planteatzen dute horretan sakontzea. Eta uste dugu hori batera ezina dela. Bestalde batetik ez dute behin ere aipatzen kupoa. Eta gure ustez, kupoa berrikusi behar da. Zergatik, ba, kuporen bidez, Espainiako estatura doazen ordainketa batzuk, esate baterako, zor publikoaren ordainketa, gure ustez hori moztu behar da. Hain zuzen ere, ez dugulako nahi kuporen bidez joatea, diru kopuru hori Espainiako zor publikoa ordaintzeko. Egia da, EAJaren dokumentuan aipatzen dela burujabetzaren ekonomikoa eta fiskal handiagoaren aldeko konpromiso bat. Baina ez da esaten nola egiteko asmoa daukaten. Eta guk uste dugu gaur egungo markutik abiatu behar garela, hau da, gaur egun dauzkagun finantza kontseilu nagusitik eta kontzertuaren batzorde mistotik abiatu behar garela, eta hori ez da kontuan hartu beraien dokumentuan. Postu egiten gaitu gauza batek, aipatu egiten dutela beharrezkoa dela erreforma fiskala. Baina, eta aipatu egiten dute ere progresibitatea. Baina arduratu egiten gaituena da, orain arte izandako praxian edo izandako praktikan, hori ez dutela aurrera eraman. Ikusi dugu 2008an, ikusi dugu pasadan urtean, eta ikusi dugu orain arte hartu izan dituzten erabakiak, ez datozela bat, paperean esaten digutenarekin. Beraz, alde horretatik, ba, mesfidati izateko arrazoinekorik ikusten dugu. Esan egiten denetik, egin denera tarte handia dagoelako. Hala ere, ongi etorria ematen diogu asmo horri, eta hemendik aurrera aurrera eramatekoa baldin bada, ba ikusten dugu lanerako aukera egon daitekela. Aipatu egiten da iruzur fiskala, baina dagoen arazoa da uko egiten zaiola irizpide berberatzuak edo bateratuak ipintzeko hiru lurralde historikoetan. Orduan, etzaigu nahikoa iruditzen iruzur fiskalari aurre egiteko bakarrik planteatzea sensibilitate kanpainak. Aruntzago joan behar da iruzur fiskalaren aurkako politika, eta horretarako ezinbestekotzat jotzen dugu irizpide bateratuak ipintzea arlo horretan hiru lurralde historikoetan. Eta nire partea amaitzeko positibotzat jotzen dugu planteatzen dutenean defizit
norabideak aldatu behar direla eta politika sozialak mantendu behar direla. Baina, adi, helburua baldin bada defizit publikoa murriztea, ez da posible izango aldi berean mantentzen baldin badira aurrekontuak AHT bezalako proiektoi aurre emateko, edo bestelako ekimen batzuk egiteko. Hau da, ez dugu bateragarria ikusten alde batetik dauden asmo onak gastu sozialetan eta aldi berean ez gelditzea, ez murriztea bestelako gastuak. Benetan arazo finantzieroak egongo direlako urrengo legealdian. Beraz, zein da konklusioa? Konklusioa da guk mantendu nahi dugula gure prestutasuna hitz egiten segitzeko, batez ere enplegua sortzeko neurri guztiak planteatuko diren arloetan. Hau da, helburu horri eginda gure prestutasuna agertu nahi dugu. Enplegua sortzeko neurri guztietan. Eta gure prestutasuna ere adierazi nahi dugu erreforma fiskalaren ildoan. Gustatuko litzaiguke sakontzea bide horretan, aipatu egiten da beraien dokumentuan, eta bestalde nahi genuke zehaztasun handiagoa planteatzen duten puntuetan ez dugulako ikusten nola egingo duten bateragarri mantentze ez egitea murrizketari gastu sozialetan eta aldi berean mantentzea gastuak orain arteko politika berberetsuetan. Ze orain arteko politika horiek ikusi dugu zen nolako ondorioak dituzten eta ez dugu uste bateragarria denik.